izena Maider Arraiza da, Ezkioko Igartu beti baserrin gaude eta gaur ikusiko deuna da artoa jotzeko astoa. Artoa aletzeko edo jotzeko astoaz ari balin bagara, artoa da elementu protagonista. Noiztik datorkigu eta ze presentzia zeukan gure ingurunean? Artoa iritsi izan lurralde hau eta Ameriketatik, 16. mendean, eta norabaite nekazaritza iraultza txiki bat suposatu zuen, ezta? Aurretik hemen arta txiki eta garia ibiltzen ziren, baina ez die lurronak zereal hauentzat. Zetasun asko dago eta aldapa asko baitare. Orduan, artoa iristeanen oso ondo egokitu zen lurralde hau eta artok euriebe hau azken finen, ezetasuna, aldapa eta leku maldata oso ondo egokitzea, eta produkzioko oso ondo izien, garikin konparatuta iruko iztu intzien ekoizpenak. Eta gure baserrietan zein zen zehazki bere funtzioa, artoaren funtzioa? Artoan prozesu bukatuta behartzanen, sartzezan zakutan artoa eta errota ematezan bertan eotu eta arto irine lortzeko. Orduan, arto irinekin ikizituen talok, artopilak, ogie, morokia eta gero bazka modua bideratuta zeon arto hau batzutan birrintzezan, batez behiai eta emateko, eta bestela osoik baitare erabiltzezan oioi emateko. Eta astoaren erabilera horren inguruan nor irudikatu behar dugu, nork egiten zuen lan hori? Arto produzio txikik izate zienen normalen arto zuriketa famili gironik ezan, edo lehortegin edo sukalden, eta egie da normalen emakumezko kaurrak edo etxeko gizon zaharrenak, hau da, atxonak itxezula. Eskuzik ezan normalen lan hau, eta beti famili giron, kontutan, kantakabestuz edo errosarioa errezatzen baitare. Ahozko transmisioi bermatzezan modu honta. Eta gero, astoa, hau normalen iribiltzezan nauzola nahi ezanen, produkzio kaundik zienen, normalen baserritako neskamutilak biltzezien, baserri baten eta iluntzez eta gau guztie pasatzen zuen artoa zuritzen. Pausoz pauso, nola lan egingo genuke artoa jotzeko astuarekin? Lehendabizi, astoa da saski itxurako asto bat, artesa itxurare izan dezake eta lau hanka ditu. Barnealdeko oinarrin dauzke zulotxo batzuk, barrun sartzaile zuritutako artaburuk, hau da, ostoi gabe eta lehorrak daudenak, eta mazoa erabiliz kolpe jotze zaizkio, modu honta artoalek artaburutik askatzaile eta bertan dauzken zulotatik irteteile beraka. Gero azkeneko pasoa izango litzeke ale hauek zakutan sartzea eta beharra ze honen errota ematea ehotzeko eta arto irine lortzeko. Gaur egun ze leku dauka gure baserrietan astoak eta ze bilakaera eduki du gaur egun arte? Astoak jada galdu du garai baten edo jatorrintzeuken erabilera hau, ezta? Esango genuke gaur egun nekazaritza tresna askokin pasazan modua, 20. mende hasiera arte askok ez zuen olako aldaketa sakoni jasan, baina pixkanaka, baserritarrak belaunaldi birezituzten tresnak ordezkatu zituzten berrigok, modernogok edo mekanizatugok zeuden beste pieza batzukin, ezta? Orduan kasu honetan, ordezkatu zen, manibela moduko bat daukean erramintakin. Eta kasu honenetan, halako piezak edo tresna tradizionalak mantendu izan die etxetan bitxikeri modua edo apaingarri gisa edo gure kasua da bezala bukatu due museo etnografiko bat. Artoa Ameriketatik iritsi zitzaigun zekaleak eraldatu zuen gure baserria, moldatu gure paisaia eta antolatu eta elikatu gure gizartea. Eutsi herriari eta lotu lurrari!